Okay, goazen. Dena probatzen ari naiz, barkatu. Ez dakit nola dena aparece da. Baina ikusiko dugu. Hau da nire lehen aldiz multi-streaming. Mi ama hemen dago. Zer moduz lagunak. Nire guruazuak hemen daude. Gaur. Eta horregatik posten naiz. Zerbait desberdina da. Kaixo Iker zer moduz. Borja zer moduz. Eskerrik asko etortzeagatik. Gaur zuzenean nago TikToken, YouTubeen, Instagramen eta Twitchen. Lau lekuan batera. Orduan pixka bat urduria nago. Teknologia asko dago. Baina ez da ezer, Zobako zer moduz, Unai zer moduz. Eskerrik asko etortzeagatik. Partekatu nire zuzenean zure lagunarekin, zure familiarekin, zure txakurrerekin. Ta zer? Zer, ohai emam. Eta zure, non dago. Non dago. Hemen dago. Etxairik txarrenarekin. Etxairik txarrenarekin, hori da. Bueno, azten ari gara. Nik aixozkot naiz, estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz. Orain txe, euskaltegien nago, eta orain ordu bete eta erdia daramatzat euskaltegian. Eta bai, check this out. A ver, si eso... Voy probando todo, Nire kamera dena barkatu, Dena kambia aldago. Baina ez da ezer, hori da. Hemen ubeto. Pentsatzen ari naiz. Ez dakit. Or maybe I'm like messing everything up. But that's okay! Ikasten ari naiz. Dena ikasten ari naiz bizitzan. Estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Euskaltegian nago. Urtebete eta erdi daramatzat euskaltegian. Nire abizena Zúñiga da. Duela 22 urte Kadizen bizi nintzen. Eta nekasi nuen nire abizena Zúñiga euskal jatorrikoa zela. Geroztik nire helburua da bizitzan euskara ikastera. Orduan, horregatik, mi esker laikeagatik nire zuzenen jarraitu nazazue mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Mesedez, jarraitu nazazue. Asko laguntzen dit. Cuanto más personas ven mi contenido, más personas estarán en contacto euskararekin. Mila esker zer dau. Mila esker, benetan. Nor ego Markel Berridi. Mila esker ni jarraitzeagatik irintzi bat zuretzat. Hori da. Irintzi bat zuretzat. Naia mila esker ni jarraitzeagatik irintzi bat zuretzat maitia. Nongoa zara zu Naia. Nongoa zara zu Iker. Markel Berridi. Nongoa zara zu. Zuek oso jatorrak zarete. Bai, orduan eibarrekoa naiz. Oso ondo, ez dute ezagutzen, bero dena mundu osoa esan dit oso leku polita da. Bueno, eta 10 erditan gauero zuzenean nago. Eta 10:30 jokatzen ari gara. Triviala euskeraz. Horregatik hori da, alaia prest dago. Kahutz badakizu, aplikazioa da, eta hemen da zenbakia. Jarri zenbakia hau, komentarioak jarritiko dut. Jokatzera, hemen dago kodigoa. Eta zuzendu nire ekatxak mesedez.
Akatsak asko egiten ditut, baina ez da ezer. Ezine eginez egina. Akatsak non dago nire esaldia. Akatsak hitz eginez egiten dira eta eginez ikasten da. Bai, orduan, bai. Ok, hitz prest dago, amaia prest dago, dragoiak. Bi dragoia daukagu. Itzozia erekin oso, olor oso bako, oso polita zaude. Hori da. Zer da, alaia penguina da eta nerea oso ondo. Goazen lagunak. Kaixo Aritz, zer moduz? Non goaz zarazu? Iker, zu zarauzkoa da? Ze sorte, ha? Ondartzara zoaz egunero. Zenbat aldiz astenero ondartzara zoaz. Zaki beltzak gustatzen zaizku? Zaki beltzak. Zaki beltzak. Zer da zaki beltzak iak? Eta jarraitu nazazu mesedez. Asko laguntzen dit euskararekin. Eta zuzendu nire akatsak mesedez. Euskal Berria naiz, Estatu Batuarra naiz, Mexiko Berrian jaio nintzen, eta Utah eta Texasen hasi nintzen, baina urtebete eta erdi etorri nintzen Euskal Herrira euskara ikastera. Egunero Iker, zu txapalduna zara. Surfista zara, surfeazista? Hemen Gipuzkoa baten bat? Bai, hemen Gipuzkoako baten bat? Bueno, Iker, adibidez, bera zaratzkoa da. Areitz, nongoa zaraz? Santurtzikoa? Non da Santurtzia? Gipuzkoan? Barkatu ez dakit. Zakil, pene. Ok. Zakia daukazu. Bueno, egunaren arabera. Baina kontuz, hau da nire zuzenien. Aupa, Mexiko, hori da. Bizkaia zara, hori da. Nongoa zara, Estatu Batuarra naiz. I am Rosa Melano. Ok, Rosa Melano. Eta potota? Who's this guy, Serrano? Sorry, buddy. You're getting muted. Ciao. Agur. Bai. Estatu Batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Kasurik ez egin troie oso ongo hitz egiten duzu, segi aurrera. Mila esker hamburguesa de caballo. Acabo de botarlo. Bota diot. Bota diot. Ciao. Aratz, mila esker ni jarraitzeagatik. Iritzi bat zuretzat anaia. Aratz, mila esker. Egun on. Bota dut, baina, bota dut. Bai, bota dut. Non bizi zara Iker? Estatu Batuarra naiz. Mexiko Berria jaio nintzen, baina Utah eta Texasan hasi nintzen. Eta orain Donostian bizi naiz. Euskaltegian nago, hau da nire bigarren ikasturte Euskaltegian. Eta egunero hobetzen ari naiz. Batzuetan nire ustez euskara zaila da, baina badakizue, horrelakoa da bizitza. Hamalau minutu falta dira hasteko gure jokoa. Baina bai, hemen Euskal Herrien oso posten naiz. Nire ustez euskara oso hizkuntza polita da. Eta bai, zer gehiago, galder jezadezu nahi badazue. Eta jarraitu mesedez, jarraitu nazazue, nire euskara ikasten laguntzeko asko laguntzen dit. Eta oraintxe, bueno, zazpi minutu falta dira hasteko kahutzen. Hemen dago kahutzaren zenbakia.
Eta bai. Agur arat, agur. Ondo loin. Bihar arte, gero arte. Kaixo, mepika lano naiz. Zer moduz? Kolakao lover. Posta naiz. Primera nago. Mi esker denoi tortzeagatik. Oso ondo pasatuko dugu orain jokoren zat. Kaixo, zer moduz? Nik mepika lano naiz. Okay. Eta euskaraz hitz egiten nirekin, mesedez. Guapo, zuk guapoagoa zara, kolakao lover. Politiagoa zara, zu. Jarraitu nazazu, mesedez. Naia. Eider, eskerrik asko, Eider. Eider nire moderatzaia da. Eta hemen dago. Persona bat bota dut da, Eider. Atzo ikusi egon izun, mia eskeri bai. Atopean nago euskararekin. Nire ustez, euskara hizkuntza politena da mundu osoan. Eta lan asko egiten ditut euskararekin egunero. Euskaltegian nago, TikToken nago, gauero zuzenean bat egiten ari naiz euskara ikastera. Eta oda nire notak euskaraz, nire esaldiak. Adibidez, akatsak hitz eginez egiten dira eta eginez ikasten da. Mi esker, Eider. Saran, zer modu zu? Fernandez, niri iritzi baino euskara hori hobe dezakezu. Fernandez, iritzi bat zuretzat. Bai, badakit, hobetzen ari naiz. Fernanda, azten ari naiz. Urte bete daramatzat euskaltegien, euskara ikasten. Barkatu, azkarragoa ez dut egin, ezin egin. Sorry, buddy, doing my best over here. Orain, Donostian bizi naiz. Zenbat falta da azteko? 5 minutu falta dira. 5 minuto. 10 eta 25 azteko dugu. Ostras, Eider, etorri da kontuz. Bai, Gabon, Chili. Kolakao lover, zure euskara oso ona da. Mia esker, oso jatorrezar hori esateagatik. Pote euskaldun antolatu dezakegu? Bueno, egun batian bai, ados nago, noiz hasten da kahuta. Orain, 4 minutu falta dira hasteko. Animo, kriston euskero ona daukazu, segi horrela txio. Saran, mia esker esateagatik. Benetan asko laguntzen dit zure anemuen gatik. Skot poliki, baino beti aurrera hori da. Kaixo hasi, Gabon, urrengokoan egongo gara. Bai, John Shasametxea dago gurekin. Gaztelani dakizu? Claro, hablo castellano. Estoy aprendiendo euskera a través del castellano. Eta, eta naziko. Eta, 25 hasiko. Mirez garria iruditzen zaite egin duzuna horrela jarraitu, mia esker. Jarraitu nazazu, mia mesedez nire euskera ikasten laguntzeko. 3 minutu falta dira hasteko. You know, I think I can put a timer on this. Ikusiko dugu. A ber, non. Where tools. Ez dakit non. Timer, non dago. Countdown. Guazen. 2 minutu. Yes, okay, 2 minutu. That way you guys can stop. Just know, you'll know. Just want you guys to know, okay? Okay, guazen. Non dago. Hemen dago. 2 minutu. Falta dira. Hasteko. 2 minutu falta hasteko. Ratero, mi esker laiki egatek nire zuzenean. Aupa Euskal Herria, ados nago. Aupa zu aizene. Irintzi bat zuretzat.
Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzeko. Jarraitu mesedez. Eta nor zaude YouTubeen eta Instagramen? Nor dago Instagraman? Batek Instagramen dago? Ez dakit. Funkzionatzen ala ez. Funkzionatzen euskara Instagramen ala ez. Ez dakit. Bueno. Pero bueno. Pentsatzen ez. Baina, I'm gonna close it in Instagram. I don't know what's going on over there. Baina, Twitchen bai, pentsatzen dut. Eta YouTubeen ere bai. Oso ondo funtzionatzen ari da. Nire zuzenean. Twitchen ere bai. Bueno, Twitchen nago, Twitch, kaixo Scott. Ada, mintu dut bat, bai. 30 segundu dituzu. Non gaude. Ni zoritxarrez ezingo naiz jolasen osoan egon, bihar azterketa dut eta. Lasai hasi. Lasai. Mila esker etortzeagatik, benetan. Jarraitu nazazue, mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Nire helburua da, ez dakit. Ez da importa nire helburua, baina asko laguntzen dit. Ok. Goazen. Urrengoa presa odete, lehen gorako, goazen. Kaixo Skaten jokoa da, Scott triviala da. Goazen. Lehenengoa. Zer simbolizatzen du Larrun mendia euskal mitologian? Uralikoa, ez dago lotuta hizkuntza familia ezagun batekin, jainkosa baten bizilekua, edo afroasiarra. Badakizue? Hori da, jainkoso baten bizilekua da. 13 jokalari 13ek ondo asmaten dute. Bueno, entzuten dute. Aurkeratu dute. Right? Aurkeratu dute. Sorry guys, I'm warming up. Bye. Aurkeratu dute, zuzendu nire ekatxek. Asmatu. Venga, urrengoa. Izarro, oso ondo azten ari zara Izarro. ETA, zuere bai. Esti balitz, oso ondo azten ari zara. Naikusi eta ainfi handi, goazen, bigarrena. Zein euskal historialari ospetsu da euskal mitologiaren ikerketan aitzindari. Batzuetan nire galderak zaiak dira. Eta beste batzuetan errazak dira. Ikusiko duzue. Nor dau? Ta nun daukahut hoi. Zenbaki hemen bukanean. Al final. Hori da Jose Miguel de Barandiaranda. Ok, haini fandi. Lehen postura aurreratu zara. Oso ondo, Pirata Juan, zuere bai el zapato, guazen. Zein izaki mitologiko zaintzen du basoa euskal sinesmenean? Tartalo, Mari, Basajaun edo Akerbeltz. Nor badakizu. It looks like my Twitch. Hey. Okay, Basajaun da, erraza esan da, ezta? Erraza, ezta? How's my feed go over and over here? I haven't even been paying attention to it. Okay, hainfandi, oso ondo, lehen postura aurreratu zara. Goazen. Zer da zorginetxe? Badakizue? Nire ustez erraza da. Baina ez dakit.
jokalariren arabera. Studio mode. See if this is better. Hori da, neolitiko trikuaria da. Bueno, jokalari batek gaizki esmatu du, eta besteak jokalari zeitek erre gaizki esmatu dute. Aukeratu dute. Hori da, aukeratu dute. Aukeratu, mila esker. Mila esker itzia ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat. Ale, mila esker ni jarraitzeagatik, benetan asko laguntzen dit. Zuek oso jatorrak zarete. Oazen. Zein Euskal Herritan kokatzen da Arantzazu santutegia? Irun, Tolosan, Azpeitian edo Oñatin. Oso herri polita da nire ustez. Bioik! Mila esker nire jarraitzeagatik bekoige, barkatu. Bekaoige. Badekizu non dago Gipuzkoan dago, hori da Oñati da. Mondragon Unibertsitatea Oñatian dago. Hori da, ok, zigarrena. True or false, egia edo gezurra. Gernikako estatutoa autonomia estatutua da. Egia true da edo gezurra false da. Barkatu inglesez dago. Euskeraz ez dauka akahutz. Euskeraz, bueno. True da, egia da. Ok, hain fadi, lehen postuan jarraitzen ari zara oso ondo. Pirata Juan, hobetzen ari zara, nahi uzki uzu ere bai. Nice job, guys. Zein Euskal Herritan ospatzen da alardea. Mesedez, partekatu nire zuzenean, mesedez, asko laguntzen nire zuzenean, zure familiarekin. Euskeraz hitz egiten dugu. Zuzene bat euskeraz. Cool da, ez da? Partekatu zure lagunerekin, familiarekin, etxairik txarrenarekin. Hondarribia eta Irun. Hori da, Hondarribia eta Irun. Zortzigar, barkatu hain ifandi, baina hasi lehen postura horreratuz du. Marren zuere bai oso ondo joakatzen ari zarete. Nice job. Si, ok, kontuz hasirekin. Zer esan nahi du Iparragirreren Gernikako arbola kantak? Lehen postura heldu eta dejado joan beharra dut. Bai. Ander, ni eso, Ada. Lo intenta. Gabon, Chili. Tienes menos pronunciación de euskera. Hijo. Bueno, mucho bat. Bihar arte, Chili, agur. Mi esker etortzeagatik. Ondo loin. Hori da. Euskaldunen askatasuna eta batasuna. Batasuna, unidad da. Askatasuna, libertad. ¿Está? Ok, hasi, itzi, nerea, alaia eta nerea, maren, oso ondo. Egia edo gezurra, Harri eta herri Gabriel Arestik idatzi zuen. Egia eta gezurra. Sergio, bestea, gauza bat. Beste gauza bat. Jose Miel hemen dago, Jose Miel, zer modu zanaia. Ondo? Elia. Elia? Hori da, egia da. Bueno, jokalari amaikatek gaizki aurkeratu dute. Pixka bat zaila esan zen nire galdera, ez da? Egia edo gezurra, Euskal ikaskuntza Euskal sindikatu bat da.
Zaya, translator. Traductor. Gezurra da. Gosh. What's the name of the translator? Traductor. I don't want to use Google Translate. Hemen dago, Elia. Hori da. Beste bat. Hau da nire kanala Euskoti Irratia izena du. Kantu hau askeara kartzen ari naiz, nahi badazue. Nahi ikusi oso ondo lehen postura aurreratu zara. Oso ondo jokatzen ari zara. Katu bezala. Zer ospatzen da Donostiako danborradan? Orain dago. Aste honetan, ez da? Urdania, mi esker ni jarraitzeagatik irrintzi bat zuretzat. Zuere bai udane. Ongi etorri eta mi esker ni jarraitzeagatik. You guys are awesome. Euskeraz bizi nahi dugu. Bazen, kaixo Euskal Herrikoa naiz. Zer moduz nogoa zara? Kit Pro. Estatu batuarra naiz. San Sebastian eguna da. Hori da. Hainfandi. Entre hainfandi eta... Asi eta... Bueno. Itzi izu ere bai. Iker oso ondo. Nerea, Maren, guazen. Ok. 15. Zein da Euskal Herriko laizitzakon eta ospetsuenetakoa. Batzuetan nire ustez Euskarako hitzak wifi pasaitza bezala. Batzuetan. Hori da, pozalagua da. Urrengoa. Ok, dena berdina da. 12. Mia esker eider. Zer da akelarre? Kaixo, bai, Kit, estatu batuarra naiz, Mexiko berrikoa jaio nintzen eta Utah eta Texasen hasi nintzen. Andaluzien 2 urte bizi nintzen duela 22 urte, eta nire abizena Zúñiga Euskal jatorrikoa zela ikasi nuen, eta geroztik nire helburua izan zen euskara ikastera. Orduan duela 2 urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera, eta hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Akats asko egiten ditut, baina zue lagunaren nekin eta denborerekin dena ikasten da. Egie edo gezurra. Erromeria... Oh, this is a question I have. Erromeria da edo eromeria da edo erromeria da. Nola se pronuncia? Erromeria edo erromeria da. Zaila, niretzat pixka bat zaila da. Nola esaten da erromeria? Non dagoela pronunciazio la emphasis. Pixka bat zaila da. O erromeria da. Mi esker itziar. Lehenengo esan duzu ondo bai. Erromeria. Erromeria. Iker, erromeria? Erromeria, hori da, John. Mi esker. Erromeria da. For some reason, that word is just like gets me every time I see him. Like, non dago emphasis. Erromeria da. Ok, erromeria da. Mi esker lagunak. Hori da. Ok, 15. Hainfandi, hori da. Lehen postuan zaude. Egia edo gezurra. Axular euskal idazle klasiko bat izan zen. Zure laguntzarekin. Zure laguntzarekin dena ikasten da. Mila esker ada. Ada zure irakaslea zara. Jarraitu nazazu mesedez. Zure laguntzarekin ada. Euskara ikasiko dut. Ziur! Hori da! Egia da! You guys like my game? Gustatzen zaizuen nire jokoa? Ondo?
Ondo ala ez, esan, mesedez. Eta akatsak asko egiten ditut euskararekin eta batzuetan nire galderak akatsak daude. Mila esker lagunak. Benetan. I swear guys, I'm not high. I'm just high on life. I get excited. I get a lot of energy. Energia asko eman zure entzunarekin. Okay. Zein da Euskal Herriko lurralde historiko txikiena? Nafarroa, Gipuzkoa, Araba, edo Zuberoa. Zuen laguntzarekin, o kontuia, con vuestra ayuda o kontua, zure laguntzarekin. Zuen, bai, zure edo zuen laguntzarekin. Mi esker eider, bai. Jarraitu nazazue nire euskara laguntza ikasten laguntzeko. Zuberoa da. Baina, jokalari batek Nafarroa aukeratu du, eta besteak Araba aukeratu du. Baina, gaizki dira, Zuberoa egia da. Mi esker patekatzeagatik Celia, bai opari eman mesedez. Mi esker mom. Nire gurasoak hemen daude gaur. Gaur berezia da nire gurasoak Jutan bizi dira. Nire mama eskozikoa da eta nire aita Mexikokoa da. Eta ez dute hitz egiten euskeraz, baina duela 3 hilabete etorri ziren Euskal Herrira ni gonbidatzeagatik eta Eskoziako, mila eskeritziar. Eskoziako da. Eta pixka bat euskeraz ikasi dute. Noski, Euskal Herrian daude, euskeraz ikasi behar du, ez da? Guazen, urrengua. Multi-select. Ok, idatzi, zer da Euskal Pastoral? Thanks, Mom. Guazen. Bestea, huh? Let's get some good tunes pumping here. Hori da, iparraldekoa da. Antzeltzela tradizionala da. Oh, what happened to my Spotify, guys? My music froze. I just changed the screen. Oh, non dago nere musica. Nire playlist, Spotify playlist, Kaixo Scott izena du. Okay. Everybody likes this song. Ain't nobody don't like this song. Hori da. Guasin. Pump this up a little bit. Let's get this party started. Gatzde gauri, gauer zetortzeko. Na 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 na. Guasin. Na na na. I know you know it. Badakitzu ezagutzen duzu. Eusten nauen soka zara. Daidotzen nauena. Ametxek sortu zizkidana. Galtzen dituena. Na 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 na. Hori da, Donostia da. Na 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 na. Hain fandi, lehenen postuan jarraitzen ari zara, goatzen. Egideo egezurra. Edaitzen nazaz didazue? Entzun didazue, bai ala ez. Entzun didazue musikarekin edo ala ez. Nor da el volumen, nivel volumen. Bai, ondo dago?
Kaixo uxue prest zaude jokatzeko? Jokatzera? Prest zaude jokatzera? Bai entzuten zaitugu, mila esker jotak. Kaixo nere, mila esker tortzeagatik, zer modu zaude? Ok, lagunak, bost galdera falta dira. Zer simbolizatzen du Akerbeltz euskal mitologian? Hori da, Spi munduko izaki babeslea. Ok, hain fan dizu, oso txapalduna zara. Good job. Ok, ama hogeita bataren. How would you even say that? Eider, nola esaten da, hogeita bataren? Idatzi mesedez, zuen erantzunak. Hogeita bataren? Uxue, mi esker nire zuzenen jarraitzeagatik. Hori da, UPV edo EHU. Biak egiak dira. Zer da gaztelu zaharra? Oh, come on. Benetan? Euskal Herriko gotorleko historikoa da. Ok. Hain fandi, lehen postuan jarraitzen ari zara, oso ondo jokatzen ari zara. Egi edo gezurra, Euskal Herriko inauterietan neguko amaiera eta ude berriaren etorrera ospatzen da. Bueno, gezurra da, pixka bat zai izan zen, ez da? Bazen. Ok. Hora izaten da, penultimo, azken aurrenekaro prez, aurrenekaro, egie, verdad, zuzenen korrekto. Zuzena. Mi esker, Eider. Azken aurrenerako prest. Azken aurrenekorako. That's a mouthful. Azken aurrenekorako prest. Okay, goazen. I'm gonna write that down because I will never remember that. Azken aurrenekorako prest. Mi esker, Eider. Azken aurrenekorako prest. Nor dau. Idatzi. Zuen erantzunak. Jarraitu nazazu mesedez. Nazazue. TikToken, Twitchen, YouTubeen. Denak mesedez. Jarraitu nazazue mesedez. Idatzi. Zuen erantzunak. Sorry about that. Hau da, YouTubeen. Hori da, Jose Sarrionandia da. Pixka bat zai izan da, ezta? Ok. Azkenerako prest, bai esan mesedez.
Esan bai mesedez. Eider, Itziar bai. Zer nor gehiago? Itziar prest dago, nor gehiago prest. Azkenerako. Itziar bakarrik? John noski oskondo. Beste Itziar. Jotak prest dago. Nerea prest. Okay guys, let's go. Azkenean, guazen. Idatzi. Nor izan zen lehen dakaria. Nor izan zen lehen dakaria. Idatzi mesedez. Agirre izan da. Nobody got it, guys. Zer pasatzen da. Azkenerako. Okay. Ikusiko dugu nor izango da gure lehen irabazle gaur. Prest zaudete? Kaixozko triviala, hirugarrena Naiuski izan da, hori da. Txalobero bat zuretzat, itzi bigarrena txalobero bat zuretzat, eta irabazlea da Aini Fandi, oso ondo joakatu duzu, irintzi bat zuretzat, Aini Fandi eta txalobero bat. Oso ondo jokatu duzu. Goazen lagunak. Okay, how the freak do you say that name again? Zu nor da hemen TikToken? Zein da zure kontua? Aini Fandi. Ainiz Fandi, oso ondo jokatu duzu. Jokalari berria. Ainiz, baina barkatu. Galdera batut, Aini Fandi. Jarraitu nauzu? Jarraitu nauzu, bai ala ez? Jarraitu nauzu? Jarraitu zaitut jada. Mia esker. Hori da, jotak. Mia esker ni jarraitzeagatik. Okay, guys. Let's find a new Kahoot. Triviala nahi badazue. Geografia. Jendeak. Bihar arte Itziar. Ondo loain. Gabon, mila esker etortzeagatik. Zer nahi badazue? Nortzuk, jendeak, triviala normala edo geografia. Zer nahi badazue? Bueno, geografia, guazen. Triviala, Iker? Triviala badakizue? Nor gehiago. Bueno, guazen. Hirugarrena. Which one did we just do? ¿Qué hicimos? Triviala, ¿no? Hirugarrena egin dugu? No, this is something else. Crap, I messed it up, guys. Venga Itziar, Gabon, mi esker etortzeagatik eta jokatzeagatik. Mia esker. Hau da joko berriaren zenbakia. Mia esker partekatzeagatik niri zuzenin zelia. Eta mia esker ni laguntzaren gatik euskararekin. Warro! Ni warro nago, naiz? Mi esker Eider.
Hori da. Iker, prest dago. Itz, prest dago. Ronnie, prest dago. I think this is a new game. I hope it's not the same one. Laugarrena igurrena egin dugu ezta. Bueno. Nik Xoscot naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz, bero geita 4 urte ditut. Zer geho, musikaria naiz. Duela, bueno, 2 hilabete nire euskarako lehen abestia grabatu dut. Elkar Estudioan eta Spotifyan dago, postasuna izena du, nire abestiak. Eta zer gehiago. Partekatu nire zuzenean, lagundu mesedez euskararekin eider bezala nire moderatzaile eta nire irabaz... nire... Why am I forgetting? I'm having a brain fart. Why am I having a brain fart? Irakaslea da. Woo! Nire irakaslea da. Witi fintxa! Irugeita bat dago. Sorry guys, I gotta get some different music on or else I'll fall asleep too. Mila esker, Eider. Angelito Barro. 2 minutu falta dira atzeko. Here we go, guys. Prest zaudete. Berando konturatu naiz, gauza askotan nabilta. Bai? Benetan? Lasai. Lasai Eider. Ez da ezer. Guazen. Oier unanue prest dago. Oso politak dira zuen aurpegiak. Asko lagutzen zait zuen aurpegiak. De zer moduz nirea. Guazen. Lasai. Nor dago Twitchen. Txori mi esker partekatzek nire zuzenean. Jarraitu nazazue mesedez. Xoscot naiz, estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz, hobetzen ari naiz euskararekin. Zaila da, baina ez da ezer, horrelakoa da bizitza, noski. Musikaria naiz, hizkuntzilaria naiz, eta maitasunalaria naiz. Euskal Herriko musikarekin ikasten ari naiz. Ok, prest zaudete? Goazen. Lehenengoa. Esko triviala 4. Quiz bat. Do we do this one? Barkatu lagunak. Barkatu. Acabamos de hacer este juego. Voy a empezar otro. Me equivoqué. Barkatu. Sorry guys, I'm gonna do a different Beriro. Bestea. Barkatu. En Kahoot. Go hacer Beriro, huh? Barkatu, huh? And now. Bestea nahi dut. Barkatu, huh? Berdina da, bye. Bueno, Maider. Ondo esmatu du. Orain, barkatu, how do you say it? Aldatuko beste joko aldatuko dut orain.
Ondago, hemen, find a new Kahoot. Hirugarrena guazen. Ok. Hau da pin berria. Minutu bat, eta hastiko dut. Hau da Kahoot berria. Guazen. Maider dago, guazen. Mi esker ni jarraitzeagatik, Xabi! Txapalduna zara, irintzi bat zuretzat. Mi esker partekatzeagatik Maier Moisen nire zuzenean. Orain, let me start this. Minutu bat. Eta hasteko dut. Non dago nire timer. Let's get it going. Gure herria bago mendakizian. Hemen dago nire timer. Minutu bat. Kaixo Gile! Partekatu nire zuzenean. Benetan. Euskaraz bizi nahi badauzu, partekatu nire zuzenean. Zure laguna, mundu osoarekin. Zure familiarekin. Zure bizi lagunarekin. Zure maitasun, how do you say it? Your girlfriend and your boyfriend? Zure bikoterekin. Zure txairik txarrenarekin. Oso ondo primera nago Gie. Zu zen modu zaude. Ok. 10 segundo falta dira hasteko. Prezabete guazen. Let's do this. Here we go. Lehenengorako prest. Alright, you guys, let's do this. Gie, estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz. Lagundu mesedez nire euskara. Zein hizkuntza familia dago euskararekin lotuta? Ez dago lotuta hizkuntza familia ezagun batekin? Uralikoa da, afroasiarra, indo-europearra da. No, ez dago lotuta hizkuntza familia ezagun batekin. Jokalari lautek gaizki aurkeratu dute. Gora ete, oso ondo azten ari zara. Hau da zuretzat, Eider. Abesti hau zuretzat da. Zu ikusten bazaitxut, amen nire ondun. Bai, Gie. Estatu batuarra naiz. Bernard Etxepare da. Hori da, bi jokalari ondo aukeratu dute. Oso ondo Gora, itzi zu ere bai. Zein urtean onartu zen euskararen legea EAEN. Badakizue? Non izan da? Hori da, mila eta bederatzeun berogeita bi. No, laurogeita bi, bai.
Dala parte hotzeko da, hori da. Oh, gora. Itzi! Oso ondo. Lehen postura aurreratu zara. Bezala, hormatik izoten naz Zu ikusten bazaitzu, amen nire ondun Too slow. Durangaldea da, okay. Itzi, Iker! Lehen postura aurreratu zara. Maider, zuere bai. Oso ondo. Egia dugu gezurra. Sabino Aranio Goirik EAJ PNV alderdi sortu zuen. Urkiolan. Kaixo itzionik zer moduz. Kaixo Arrigorriagatik. Non dago Arrigorri, Jontxu? Arrigorri non dagoen? Ondo, primeran nago, mila esker ez galdetzeagatik. Benetan, mila esker gaur hiru plataforma nago. TikToken, YouTubeen eta Twitchen nago. Jarraitu nazazue, mesedez. Twitchen, TikToken eta YouTubeen. Zein da euskal zaindiaren eginkizun nagusia? Bilbo ondoan dago. Okay. Getxo gertuan dago. Getxon gertuan dago. Getxotik gertuan dago. Euskararen aurauak finkatzea eta babestea da. Oso ondo. Jokalari irutek oso ondo aukeratu dute. Maide lehen postuan zaude, oso ondo. Hogeita minuto? Okay, polita da. Asko gustatzen zait. Eta han jaio zinen? Urkiolan. Posten naiz, nor naizen dakizu ez da algun? Bai, itzionik. Bai, barkatu. Hitz egiten dugu batzuetan, zu eta nik. Baina bizitzan, benetan, ezagutzen dugu, bai alez, o TikToken bakarrik. Oso ondo, Maider. Thanks, Mom. Nire gurasoak hemen daude. My mom thinks my glasses look good on me. Mi esker, Mom. Gorria. Okay. Come on, Iker. Jukatu al behar duzu. Kahutzen. Guazen. Egia da edo gezurra da? Egia da, lehen, azkeni minuten aldatzen ari zara. Aldatu ari zara, Iker. Jontxu, estatu batuarra naiz. Mexiko berrian, estatua da, ego mendebaldean dago estatu batuetan, eta han jaio nintzen. Baina Utah eta Texasen hasi nintzen. Bi urte ere Cadizen bizi nintzen, bueno, Andaluzian bizi nintzen. Malagan, Cadizen eta Jaenen. Eta han, Andaluzian, nire abizena euskal jatorrikoa ikasi nuen. Nire laguna esan dit, badakizu zure abizena Zúñiga euskalduna da? Eta esan dio, zer da euskalduna, zer da Euskal Herria, ez nekien, ezer. Baina pixkanaka
Euskal Herria eta euskara ikasi nuen buruz ikasi nuen. Eta geroztik nire helburua da euskara ikastera. Eta urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain urtebete eta erdi daramatzat euskaltegian, akats asko egiten ditut, baina ezina eginez egina. Pixkanaka dena ikasten da. Denborarekin, nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Gauero zuzenean bat egiten ari naiz hemen TikToken. Eta ikusiko duzu, hobetzen ari naiz. Mi esker ni jarraitzeagatik, Jontxu, irintzi bat zuretzat. Mantxe, zuere bai, mi esker, irintzi bat zuretzat. Benetan, asko laguntzen dit. Zure lagundu. Mi esker laguntzeagatik. Benetan. Iker, hombre, goazen. Zergatik kahutzen ez duzu nahi jokatzen laguntzaren gatik. Mi esker zuen laguntzaren gatik. Mante, mi esker, benetan. Nongo zara zu mante. Eta zein da zure izena benetan. Horrela jarraitu. Mi esker peruanton. Nongo zara zu peruanton. Zumaia, ez da urruti, hemendik Donostian bizi naiz, orain. Eta asko gustatzen zait Zumaia. Ana oso ondo jan nuen Zumaian. Ez dut gogoratzen nola izena du jatetxea, non jan nuen. Zumaian, baina oso ondo jaten nuen? Man, I'm sorry guys. Ezin harrapatu nago. Herri txikietako festetan esnatuko bagina biak. Non, bai, lagun. Ekaitz, mi esker ni jarraitzeagatik zuere bai, ekaitz 26, irintzi bat zuretzat, barkatu ez dut ikusi. Zer gehiago? Okay. 10 galdera falta dira. Iker, oso ondo jokatzen ari zara. Muti, zutaz arronago. Mi esker esateagatik, Iker, benetan. Mi esker zure anemoen gatik. Ederto jaten da, bai. Hori da, ederto jaten dut. Zumaian. Pam pam, urtekin hortarko gara, betirako biziko zela. Iker, lehen postuan jarraitzen ari zara, oso ondo, Maider, prest dago. Zer ospatzen da oinatiko Corpus Christi jaian? Badakizue? Eta kantu eskaerak eman mesedez, nahi badatzue. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Euskoti Irratia izena du nire irratia. Hau da, Euskoti Irratia. Euskal Herriko irrati hobena da. Euskal Herriko musikarekin ikasten ari naiz. Zigor! Mia esker ni jarraitzeagatik! Monika! Txalo bero batzuretzat nire zuzenen partekatzeagatik! Okay guys,
Guazen, haupa zu zigor. Non goazara zu, zure azkena beste pila gustatu mi esker Jonik. Bai, abesti bat grabatu dut euskeraz, Postasuna izena du, eta Spotifyen, Amazonan, YouTubeen dago, dena plataforman dago. Entzun mesedez, Postasuna du, nire izena Scott Zuniga naiz, musikarien naiz. Entzun mesedez. Guazen. Oñatikoa naz, oso ondo, oso herri polita da Monika. Oñatikon nintzen joan den hastian. Nire lehen aldiz izan da, eta oso herri daukazu, Oso herri polita da. Ta zu nungoa zara, zigor, estatu batuarra naiz. Erraroa da, ez da? Erraroa la normala da. Estatu batuarra batek euskara hitz egiten. Ondo. Bai. Oraintxe nire bigarren ikasturteen nago euskaltegian. Eta oso azkar ikasten ari naiz, topian nago euskararekin. Zergatik, bizitza laburra eta euskaraz bizi nahi dut, zuenekin. Bai, egin gogor! Jostun ospetsua da, mi esker anemuen gatik, zigor. Bueno, zaila izan da. Guazen! Partekatu nire live mesedez. Mi esker uparien gatik azier. Oso ondo. Iker oso ondo jokatzen ari zara. Mia esker oparen gatik benetan asko laguntzen dit. Hori da Maier Moisen mia esker eta iri zuere bai. Iritzi bat zuen zat. Hau da Euskote irratia. Euskal Herriko irratia hobena da. Baina benetan, musika asko jokatzen ari gara. Zein da zure iritzia eta eria buruz? Eta? Bueno, barkatu Joana, baina politikak ezin egin dut TikToken. Horregatik gero, me quitan el live si empiezo a hablar de políticas, barkatu. Ezin naiz. Epine iebide abesti bat. Iebidi? Norena da, zigor? Norena da. Mi esker jenbe, ni jarraitzea gatik. Urene amo, zuere bai. Monika, mi esker partekatzea gatik. Txapalduna zara. Euskaraz bizi nahi dugu, ez da? Eta taldearena zen, Gatiburen da? Taldea eta abestia behar dut. ESPNena. ESP, ok. ESPide. Eta Guruzuna, ok. Guruzuna izena da. Oh man, I don't know if I found it in time, guys. ESBide? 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 Okay, I got that right.
Guru Sun. I don't know, dude. It's not on Spotify. Guru Suba. Oh my gosh. I'm so confused. I'm so confused. I'm so... Guru Basuna. I want to help you, but you need to help me. Guru Suna. Naidu Suna. Sorry, can't play it. I need the name of the group and Etreki asko gustatzen zait Chilmafia. Zure konzertura joan nintzen joan den astean Bilbon. Chilmafiaren kantua nire laguna da. Ba, erripi gaina hori da goazen. Kiliki niri laguna da. Eta gonbidatu nauzu konzertura. Eta oso polita izan da. Goazen. Oh, let's do this. Okay, guys. Bai, kiliki oso ona da. Iritzi lehen postuan zaude, goazen. Bi galdera falta dira. A ber, taldea da iris bete da oso ipini nahi duzuna bestia. Taldea da. Iezbide eta eso ipini nahi. Hori da, la txama. Jarri la txama, ok. Zergatik ez. Orain. Ok. Oh, man. Azken aurreneko, no. Azkenerako prest. Azkenerako prest. Esan bai, mesedez. Azkenerako prest? Zigor, bai esan dut. Maier Moisen bai esan du. Nor gehiago. Nerea, bai. Ok. Itzonik, bai. Goazen. Azkenero. Partekatu nire zuzene mesedez. Jarraitu mesedez. Itzi. Goazen. Azkenera. Zer ospatzen da azpeitiko antzerki topaketetan. Goazen. Nor badaki. Let's do this, guys. Oh, yes. That's right. Aitor, mi esker ni jarraitzeagatik irintzi bat zuretzat. Monika, zu nire txapalduna zara. Mi esker jarraitzegat. Kalekumeak. Okay, guys. Nor da gure irabazlea. Nor da. Hirugarrena. Maider da, oso ondo, txalo bero bat. Itzi, bigarrena txalo bero bat. Eta gure irabazlea izan da Iker, iritzi bat zuretzat eta txalo bero bat. Oso ondo, gato dozoe. Oso ondo, gato dozoe. Oso arronago zuetzat. Ole, ole, ole. Oso ondo. Hori da, goazen, bestea. Goazten. Azten ari gara. 3 minutu falta dira, azteko, goazen. Iker, oso ondo jakatu duzu. Wait, who won that last game? Sorry, I wasn't paying attention. I was kind of jamming out. Nor irabazlea izan zen?
Barkatu, ez dut ez gogoratzen. Iker izan da? Nor izan da, Iker? Ez dakit euskeraz. Bai, Iker, oke. Baina zein Iker? Iker iru erre? Zein Iker? Oh. Zu Iker iru erre? Bi erre. Ok, hiru minutu falta dira hasteko. Ok, good job. Okay, you guys. Okay. Lagunak. Después en castellano es. Joko honen ondoren gurpia biratuko dugu aste honetako irabazlea norden ikusteko. Vale? Wheel of Names. Ok, orain hau da Euskoti Erratia. Zein abestia entzun nahi duzue, goazen. Abeste eskaerak eman mesedez. Ni kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, eta euskara ikasten ari naiz. Denborarekin dena ikasten da, eta euskal musikarekin ikasten ari naiz. Baina, ies bide, goazen, ies bide. Ok, taldea da. Ies bide edo ieskide. Ieskide dago, baina ies bide ez. Ieskide. Ok. Eta, bai, berdinak. Eta zein abestia nahi duzu? Zein abestia nahi duzu? Mugatuko? Look, check this out. Tell me, you talk to me. Tell me what song do you want? Help me help you to help me help you. Kalekumeak? Ok. Hemen dago. Horri da. Guazen. Ok. Nice. Berogeita segundo falta dira. Nice. Oso ona da. Crack that neck, mother. Yeah, let's go! Time to rock out, homies. Doesn't get any better than this. Ooh. That's what's up. Ok, goazen. Azten ari gara. Mi esker partekatzeagatik nire zuzenean. Triviala. Zein herri dago Euskal Herrien Gaztelugatxeko donien kokatua. Gaztelugatxeko doniene kokatua. Kostaldean dago, Bizkaian dago. Hori da, Bermeo da, erraza izan zen, ezta? Naia oso ondo ahazten ari zara. Zein da euskarazko lehen liburua? Zigur, guazen! Okatzen ari zara. Kahutzen. Kahuta... Jarri. Kahutz hartu. Hori da, lingua baskonun primitea da. Naia, lide oso ondo lehen postura aurreratu zara.
Verdad. Check this one out. Kaixo Bcraft Pro, aspaldiko zer moduz? Zenbat kut Iker, hau da hirugarrena. Tudela da. Zergatik, bestea badazu? Nahi badazu? Tudela da. I don't really like this one. Hori da. Bernardo Atxaga da. Scott Gudari lide, berriro, lehen postuan dago. Jarraitu mesedez nire euskeren, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzeko. Put these glasses back on. Bestie oso polita izan da. Barkatu, guys. Sorry. Zer da taloa. Erraza da. You guys all knew that one. Orain zer. Zer nahi duzue. Nire txanda da. No, I don't want to hear that. Okay. Everybody loves this one. Everybody loves this song. I love this song. Listen. Listen. Hau da, Euskoti Irratia. Zuzenie, Euskal Herrian. Euskal Herritik. Esan nahi du. Hori da. Seme na lebai koese sonjele soy gaitorain Jatuh wine. Oh. Lide oso ondo jokatzen ari zara, lehen postuan jarraitzen ari zara. Urrengoa. Gure seme na bebaia. Oso ondo taldeen sokatik tira egitea da. Lide, lehen postuan jarraitzen ari zara. Mi esker arrozaren gati gazier, zigor mi esker oso jatorrak zarete. Partekatu nire zuzenean eta jarraitu nazazue. Zer ikusten ari gara orain? Lastana. Asko gustatzen zait. Easy dudes, easy. Easy. Lide. Berriro.
Oso ondo. Jarraitu nazazue mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Bizitze laburra da, euskaraz bizi nahi dugu. Goazen. Oh, you know what? That's what it was. Oso ondo egia da. Iritzi da. Lide oso ondo. El teus mi esker partekatzeagatik. Are eskerik asko. Sorry guys, I'm looking at the songs trying to figure out what to play next. Hori da. Hemen dago, hori da. Okay. Oh my gosh, I just closed it. Hori da, traineruak da. Gogokoak esne beltzaren. Lide oso ondo. Lehenengoa. Aitormena. Ignazi Zuluaga izan zen. Lide, lehen postuan jarraitzen ari zara. Zein beste aitormanenaren. Ertzainak. Hori da. Ainu beren. Kanpar. Sexuaren? Come on you guys, let's keep it clean. Okay guys. Egia edo gezurra. Euskal Herria izenak euskararen herria esan nahi du. Egia edo gezurra. Sexuren gero nahi dut, beti nahi dut. Hori da, egia da. Urrengoroa. Jarri gogoak ez nahi beltzaren, bai. Hori da, gezurra da, barkatu, pixka bat zaila izan da, Lide, baina inork ez du asmatu bera, dena jarraitzen berdina. Hori da, hau da, euskoti erratea, Euskal Herrian gaude, euskaraz bizi nahi dugu, mila esker latzenen lastana izan da, eta orain jarraitzen ari gara esne beltzarekin, hau da, gogoak euskati irratian. Bederatzi galdera falta dira, partekatu niri zuzenean eta jarraitu nazazue estatu batuarra naiz, eta euskal musikarekin ikasten ari naiz. Yeah, dude! That's what's up! Can't beat it, you cannot beat it. Oazen Lide oso ondo jokatzen ari zara. Aralarko dama jarri mesedez. Ze taldea da. Craft Pro.
alarko dama. Ok, Lide, oso ondo. Scott, zu ere bai. Scott gudari. Zu nire gudaria zara? Zu zara, Ider? Bai. Ainu beren surfa, barkatu. Ez da ona, abesti hau. Oh, galdera hau. Ainu beren kan pasar. Le notti arrivano veloci, i giorni scappano 1975. ricordi il treno nella nostra stazione e invece qui la Italiano? non si parla Italiano ondago? Non ce la faccio la più. Non ce lo faccio più. Hori da, Lide, oso ondo. Zein da Euskadiko bandera ofiziala? Aralarko dama jarri mesedez, baina zein abestia nahi duzu, Bcraft? Mia esker, esne beltzen gogoak izan zen, eta orain jarraitzen ari gara ainu berekin, kanpazar mila bederatziehun, hirurogeita hamar bostekin goazen Euskoti irratian. Hey Scott fans. Okay. Zein taldia da Bcraft Pro. This song's freaking epic. Zetaken abestia da. Vale. Idatzi mesed. Okay. Zer pasatzen ari da? Zer da pintxo? Yeah. Montatu nahi dizut ordutik, tamalez besteren batek ere utzi gaituela, batez ere jakin ez dugula barkatzen, kaloitzen garela zoizan balitz bezala. Gezurra da. Lide, lehen postuan jarraitzen ari zara. Idatzi mesede zuen erantzunak.
Nice. Oteizia izan da, ok? Azkenean, prest zaudete, bai esan mesedez, esan bai mesedez, azkenerako prest balduzue. Esan bai mesedez. Iraia, mi esker ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat, lide, prest dago. Zer gehiago? Nor gehiago, prest dago. Mi esker ni jarraitzeagatik, jarraitu nazazue mesedez, why not? Bizitza laburra da. Ok, Iker, Ugarte. Prest zaudete bai ala ez? I guess you're the only one, lide, guazen. Zein urtean onartu zen euskararen legeen EAEN. So we have this in like two different. Okay, nor da guri irabazlea, ez dakit nor izango da, Eta orain, aralarkor dama, zetaken. So da, zuretzat Bcraft Pro, abesti hau zuretzat da. Okay. Hirugarren postuan, naia dago txalupero bat. Bigarren postuan dago Scott Gudari da. Eta irabazlea da lide, iritzi bat zuretzat, lide, oso ondo jakatu duzu. Hori da. Okay, you guys. Here we go. This is it. Here's our winners. Prest zaudete? Okay. Zenbat aldiz irabazle zara lide bat aldiz oso ondo lide Iker. Whoops, I messed that up. Okay, Iker. Aintzifandi. Ushue. Gearworth Barandia. Azteko irabazleak dira. Malen. Eta irabazlea, azteko irabazlea, lehenengo irabazlea, txartela kafea bat ganan. Van a ganar un txartela, a free coffee from Moch Cafe, from Kaixo Scott. Regalo da. Gusto. We're gonna spin this wheel. Get out of here. Close those ads. So you gotta come and play, you guys. Porque vale la pena. Ven a jugar.
Laraitz, orain bai, baina ez dut kontatuko. Baina nahi baduzu beste joko bat egin aldugu. Ok, eta orain aitormena abestia ertzainak. Ertzainaken aitormena da. Sorry, I butchered that. Kahoot! Malen, begira zure izena hemen dago. Zu Malen zara, ez da Scott fans? No te viendo. Ok. La persona que gana va a ganar un café gratis, un gift certificate gratis para Moch Café de 5 euros. Kaixo Scott. Baina datorren astean hobeteago izango da. Ikusiko duzue. Iker. Beste temetarekin. Bye. Ole, Sigor. Okay, you guys. Resaudete. Okay. Datorren astetik aurrera astereko irabazleari sari bat emango diot. Beraz, astean zehar zenbat eta gehiagotan irabazi, orduan eta aukera hobeak izango dituzu asteko irabazlea izateko. Zure izena jarriko dizut nire gurpian irabazten duzun joko bakoitzeko. Baina aste honetan hartzen ari gara. Txartela batekin, ok? Mi esker unaspea ni jarraitzeagatik. Irintzi bat zuretzat benetan. Mia esker. Ok, you guys, Sunday night. Presaudete? Nezen bat jende. Orain, bai, begira. Izenak asko, ezta? Guazen, here we go, guys. Nor izango da. Irabazle asko daude. Eta gure irabazle asteko irabazlea da. Juanelo bederatzi. Laurogeta sortzi. Oso ondo. Sorteon. Voila. Ha ganado una tarjeta para el café de Moch Café de 5 euros. Baina, etorri mesedez gauero horregatik jokatzen ari gara. Eta, como he dicho, datorren astetik aurrera astereko irabazleari sari bat emango diot. Beraz, astean zehar zenbat eta gehiagotan irabazi, orduan eta aukera hobeak izango dituzu asteko irabazlea izateko. Zure izene jarriko dizut nire gurpian irabazten duzun joko bakoitzeko Juanelo Laurogeta sortzi bezala. Oso freaking ondo lagunak. Ok, mensua bat emango diot. Baina ez dakit. Pentsatzen dut, para ganar tienes que estar presente, ¿no? Yo creo que la semana que viene la persona que gana tiene que estar presente. Porque no es tan, no sé. Me parece mejor. Uste dut. Zer pentsatzen ari zara, hobeto, ez da? Tienes que estar presente para ganar, ¿no? Bai, hobe da. Zentzua du, bai. Ok, voy a poner eso también. Tienes que estar presente para ganar, baino eskeraz. Nola esaten da, tienes que estar presente para ganar. Presentea behar duzu irabaztera. Presente egon behar duzu irabaztera. Bai ala ez.
Cool song. ¿Sí? Bueno. Okay, you guys. Mia freaking esker etortzeagatik niri zuzeneara. Benetan asko laguntzen dit. Hau da nire bestia. Spotify da. Bertan egon behar duzu irabazteko. Okay, I'm gonna write that. Mia esker eide. Bertan egon behar duzu irabazteko. Mila esker. Irabazteko. Eta datorren hastian joko berriak egongo dira. Baina orain joan behar dut. Lo egin behar dut. Horregatik bihar beste eguna da. Eta beste joka egongo da. Mila esker etortzeagatik, Eider, mila esker beti bezala. Scott fans, mila esker, ondo loin, Gabon. Bless you guys, besarkada handia bat. Txalo bero bat, zuretzat. Mila esker etortzeagatik, ondo loin. Musu handia bat, besarkada bat. Ikusiko gara, bihar arte, ondo ibili, Gabon denoi. Descansao eta bueno, bihar arte. Agur, Eider. Venga, agur.